Kaixo, ongi etorri dantzatekara? Kaixo politak, zuekin guztiokin abestionen pausoak ikasiko ditugu. Bihotzez sortutako eskerrik asko izeneko abestia dugu protagonista eta bertan nere Urbizuk abesten du. Abestionekin eskerrak eman egizkegu aurrei, aitona monei, erizainei, garraiolariei, bai. Eta bar. Lehenengo pausua. Eskuak gerrian jarriko ditugu eta eskuineko hankarekin kolpe bat. Honen besterekin. 2. Urrengo pausoa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bagoaz, eskuineruz eta salto. 1, 2, 3, salto, esker 1, 2, 3, salto. Tarain, trena bat hor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Azken pausua, zabaldu besoak, eskerrik asko. Eta gora, bera. Eskerrik asko musu bat, etxekoei. Zanzoriotxu! Gora zuek eta nola ez, gora Euskara! Eskerrik asko!